Honezketako zure galtzen deixen animales. Animali espeziatiko zorrizetiz. Natura libre. Adibidez panda hartza eta balea horribi. Elko bat baino ez diz geratzen. Beste hainbat espezia ere desagertzeko arriskundaz. Garai baten jateko kirolutzeagatik edo arriskutzu xilako itxuzen. Ni erbeatzen da 90 zientzialaz dekaltzeko arriskun zeuden 5.000 animales ematuzkoz. Erinozeroa. Jabako erinozeroa da tamaina handikoa. Ugaztuen artean murriena. Duela mende bat milaka zebiltzan. Asiako hego-ekialdeko mendietako basoera. Gero ordea baserritarren basoetako zuhaitzean guzti eta estariak hil egin zituzten. Tokingo tximino sudurmotza. Vietnamgo bambu basoetan 4 eskualdetan bizi dira, 300 baino gutxiago geratzen dira. Tigre siberianoa. Atlantikoko herri askotan ehizatzen zen. Tigre hau eta horre jarri du galtzeko arriskoa. Sendagai eta jateko gaia eskaintzen zuen animali honek, balea. Beitxoa, Kaliforniako golkoan baino ez da bizi. Marrazoak eta arrainak harrapatzeko sareetan erori eta asko hil egiten dira. Nahikoa balea txikia dira, apenas gizaki bat baino handiagoa. 200 bale baino gutxiago geratzen dira. Guakamaioa. 1980an espezie motako guakamaio bakarra geratzen zen libre Brasilen. Beste 30 ale etxabere giza zeuden, dirudienez gati hutzan. Hastea da espezie hau. Iraunarazteko era bakarra. Dordoka. Kertz itzaz dordoka, batez ere Mexikoko hondartza batean erruten du. Garai batean milaka bizten ziren, gaur egun ordea 100 batzuk baino ez. Dordoka asko arrantza sareetan itota hiltzen dira, beste batzuk berriz petrolioz kutsatutako uretan. Amaiera zoriontzua. Hau animalia du hanka beltz udoa. Bizirik irauteko aukera duen bakarra. Bastaz ere jende ugari dagoelako babesteko prest. 1980ko hamarkadan 18 baino ez ziren geratzen. Guztiak Wyomingeko estatuan EAB zientzialariek jaso eta hasi egin zituzten gati gutza. 1981an libre utzi zituzten udo batzuk, aldaketak ingurua. Klima aldaketak animali batzuk arriskuan jartzen dituzte. Urre koloreko apoa adibidez. Costa Ricako baso ase eta lainotzuetan baino ez da bizi. 1998an apenas egin zuen euririk eta apo hauen putzuak lehortu egin ziren. 1980an ez zen aurkitu bat bera ere. Deabruaren zuloko arrantxoa. Berriz, Kalifornia baino ez da bizi. Urak hartuta leize batean. Leize hori lehortuko balit, arrain mota hau betiko desager litzakete. Kopito bernebe. Egon den gorila zuri bakarra izan da. Azaleko gaixotasunarekin hiltzen, hau da pena horrelako gorila polita desagertzea. Zer? Arraina handik esan ala txekinen.